Gaurkoan Eduardo Santos dugu gurekin, Nafarroako Podemos dugu alderdiko idazkari nagusia eta justizia bozeramailea kongresuan. Eta hemen ditugu gai ezberdinak gaurkoan eta guztia komentatuko ditugu, ez da hala? Horrela da, bai. Arratsaldeon. Berdin, Eta ongi etorri. Mila esker, berdin. Alde batetik hori, pasaden astean kongresuan egon zinen eta ara eraman zenuen ere pilpilean dagoen beste gai bat, ze, aurten gainera urte hurrena da, 78ko San Fermin hoiena, eta dokumentuen desklasifikazio hori eskatuz egon zinenan. Bai, gogora ezagun hau da herri iniziatiba bat, ez da alderdi politikoen iniziatiba bat, eta horrek esan nahi du, lehenik eta behin, memoria oso bizirik dagoela, iruñean, bai? Eta niko garatu genuen ere diskurtso motza eta txikian, nolabait memoria hori bizirik dago jendeak gala izan nahi duelakot, ez? Nik 5 urte neukan San Fermin horietan, orduan, gurasoek kontatu diate, non nintzen, zer gertatu zen, zer motako giroa zegoen, zer gertatu, nola bizi zuten horiek gertakaera guzti horiek, eta horrek ikus mina edo jakin mina sortzen dizute, modu batez edo bestez, eta jakin nahi duzu gehiago, eta gero heltzen zarenean, eta hola, ikartzen duzu gehiago, eta ikusten duzu, ez? Bizirik mantendu da, eta horrek esan nahi du, jendeak borrokatu egin du memoria bizirik irauteko. Eta niko geratzen dut nola Germanen omenez harria kendu nahi izan dute, nola artxibatu egin ziren diligentziak arlo penalean, nola Peinen elkarteak ikerketa batzorde bat osatu zuten, nolabait testigantzak eta lekukoak hartzeko, eta nola dena hori kontatu egin da, eta dokumentalak eta dena hori. Momentu bat heldu da, nun aldarrikatu behar da ere instituzioak memoria hori berreskuratzeko. Eta hor gauza kurioso bat gertatu egin da, 40 urte luze pasa badira ere, batzuk ez dira batera interesaturik ze gertatu zen jakin dezagun, ez? Alde batetikan, 1000 aldiz entzun ditugu grabaketa guzti horiek, nola esaten zuten politikoek, tirada matar, no se importe matar, darles fuerte a esos hijos de puta eta gauza guzti horiek, ez? Eta nola Martin Villa izan zen hor barne ministroa, eta nola duela gutxi, beraren omenez ere kongresuan harrera eman diote, ez? Eta, partion jarrera kuriosa izan da, asunto honetan. Zen, esate baterako, PSNek hemen eraman zuen aurrera iniziatiba eta alde bozkatu zuen, eta kongresuan nolabait sekretu ofizialen legearen babesa hartu dute esateko, igual goizegia da, itxoin beharko dugu, erreforma, baina eske hor trampa bat dago. Zeren lege horren proposamena da EAJ-arena, alde batetikan, baina gero akordio bat heldu dira bai PP eta bai PSOE, maila estatalean, nolabait lege proposamen horien helburuak mozteko. Eta horrek esan nahi du, sekreto ofizialak izango direla, sekreto ofizialak iaia bertze 20 urte edolako zerbait, bale? Orduan, alde batetikan aldarrikatzen duzu, sekretu ofizialen legea aldatu nahi duzula nolabait dena hori jakiteko eta hori ez dela bidea, eta beste aldetikan peperekin akordio batera llegatzen zara, non hori imposiblea izanen da. Orduan dena, trampa bat da. Eta guk ez dakigu zergatikan, ez dakit. Dakigun bakarra da 40 urte pasa direla errudunik gabe? Bai, hori da. Errudunik gabe, zeren azkenean ikerketa guztiak erlo judizialean artxibatu egin ziren, ez omen zekiten nortzu ziren, zauri guzti horiek sortu zituztenak, eta baita hildako bat, Germán Rodríguez. Bai, emaitza hor dagoelako, hildako bat egon dela, argi eta garbi dago. Eta jarraitzen du. Zeren jendeak jakin nahi du gaur zer gertatu zen.
eta nori izan zen nolabait responsablea asunto hortan. Gaurko asunto bat da, ez? Eta esandako esaldia hori no se importe matar, bueno, eske grabatuta dago. Grabatuta dago, bai. Bai, bakoitzaren memorian geratzen da, ez? Ostiralean egon nintzen nire lagun batekin, emakume bat da, 76 urtekoa, eta kontatzen zigun nola bere etxera joan ziren lagun batzuekin eta nola jartzen zuten irratia polizia entzuteko, momentu horretan posiblea baitzen irratian bidez poliziak zer esaten zuen entzutia eta dena hori, eta zuzenean bizi zuten, ez? Zagertatzen eta ikaraundia, ez? Izututa zen, ezekiten zagertatuko zen, inguru testua oso violentoa zen, momentu horretan, zen frankismoa zegoen bete-betean, oraindik eta hori da gertatzen dena. Eta jarripen bat dagoela ematen du, ez? Azkenean interesak daude, zer dago dokumentu horietan argitzea edo kanporatzea ez izateko nahi, ez? Ez nahi izateko. Hori nik kokatuko nuke transizioaren mitoan, ez? Nolabait, kontatu diguten historia izan da, hemen zegoen frankismoa, ez zen hain txarra, ez? Baina frankismoa zen eta diktadura bat. Eta gu jakin genuen nolabait, nola diktadura batetik demokrazia batera pasatzea. Eta badirudi hori alde batetik batzuk egin zuten, besterik ez, nolabait, konstituzio eta herriaren aitak, zen denak aitak ziren, ez aita eta amak. Alde batetik nola ekarri zuten haiek demokrazia eta nola pasatu zen dena horrela, ez? Realitatea oso bestelakoa izan zen, ez? Demokrazia erabazi zen kaletan. Eta kaletara atera zen jendeak aldarrikatu zuen demokrazia eta lortu zuen, baina gero iruzur bat zen, ez? Eta mito horretan, badirudi gauza batzuk ezin direla kontatu, zenbotako violentzia izan zen, zenbotako hildakoak, eta nola azkenean eskutatu digute, zenbait arlotan ez da transiziorik izan, ez? Alde batetikan, indar polizialek ez zuten nolabait berriztu. Batez, ez? Alde batetikan bestera pasatu zuten horrela. Eta baita ere judikaturan, baita ere, epaile frankistak zirenan, alde batetik bestera, konstituziopean geratu ziren, eta hola, baina mentalidadea berdina da, eta berdina izaten jarraitzen du, arlo batzuetan, eta beste gauza batzuk. Orduan, memoriari buruz, esaten duzunean, amnistiaren legea aukitu behar dugu, edo San Ferminetan zagertatu zen jakin dugu, esaten dizute ez, da monarkia bezala ikutu ezina, ez? Hori da sistema, regimena, eta hori ezin da zalantzan jarri. Hala ere esan duzu, demokrazia horretan herriaren ekimena edo mugimendua garrantzi handia izan zuela. Bai. Obreroak izan ziren kaletara atera ziren aldarrikatzeko demokrazia eta eskubide eta askatasun zibilak. Eta hau oraindik memoria kolektiboan jarraitzen du, hor dagoelako, azkenean herriak mugitzen delako, hau hasieran aipatu duzu, herriaren ekimen bat izan da. Bai, nolabait, herria mugitzen denean da pixka bat aldarrikatzeko. Eta horren kontra, oreka bat edo egonkortasuna lortu duen erregimena mugitzen da baita ere, ez? Eta hori gertatu zen 30 hamarkadan, 70 hamarkadan, eta gertatzen ari orain, ez? Nolabait lotu dezakegu, nola jendea mugitzen denean eskubide eta zibilak, askatasun zibilak aldarrikatzeko beti badago erreakzio bat. Hori gertatu zen momentu horretan, eta erreakzio oso bortitza izan zen, kaletan hildakoak izan ziren, ez bakarrik hemen, gero gogoratu behar dugu, Germán Rodríguezen heriotza zela eta gero Gipuzkoan beste greba bat deitu zen eta Joseba Barandiaran ez zuten hor, alde batetik, eta gogoratzagun hor Gasteizen gertatu zen, Mercedes fabrikan bostilakoekin eta hola Fraga ministroa zela. Eta Fraga da, nolabait, Peperen fundatzaile, ez dakit, ospetsua, ez? Eta herriaren aita, eta konstituzioaren aita, eta aita, ez? Eta alde batetikan gauza bat, bestetikan historia izkutu bat,
Bai, baina hori lehen ere aipatu duzu memoriaren garrantzia eta mantentzen baldin badu gizartearen alde bat, zati garrantzitsu bat herria, herriak mantentzen baldin badu, azkenean bizirik irautea da garrantzia duena, errudunak nortzuk diren eta erantzukizunak izatea ere, baina azkenean... Baina gauza da memoria, bertze gauza da egia, bertze gauza da justizia eta bertze bat erreparazioa. Hori, nolabait, giza eskubide legeetan agertzen dena, ez? Nolabait, violentziaren erantzuna hori izan behar dela, ez? Memoria gogoratu behar dugu. Gogoratzen baldin badugu, ez dugu berriz eginen. Hori alde batetikan. Justizia bertze gauza da. Azkenean, gaizkile bat baldin badago, gaizki egin duena, erruduna duen denak, ordaindu behar du. Impunitatea nolabait debekatuta dago, ez? Ikusten ari gara, nola aldarrekatzen ari gara, behin eta berriz, etak egindako hilketak eta hola argitu behar direla, alde batetikan, eta errudunak nolabait zigortu behar dugula, eta guztiok ikusten dugu hori zilegia dela, ez? Azken finean. Eta gorde behar dugu memoria, ez? Horren memoria. Gero, violentzia ez errepikatzeko herri honetan, zen bestela behin eta berriz errepikatuko ditugu ekintza violentuak, ez? Azkenean. Baina justizia oso importantea da. Impunitatea baldin badago, norbaitek pentsa dezake berriro ere errepikatu dezake. Ez dela ezer gertatuko. Ez dela ezer gertatuko, ez du erantzukizunak izanen, ez? Eta hori ez da zilegia, gizarte batentzat hori da letala. Azkenean ezin da onartu, ez? Baina horretarako izan behar da justizia sistema. Gero, iraungitzen data badago ere. Zeren zigor kodeak esaten du bizitza osoan ezin dena irekia izan, ez? Erruduntasunak bere momentua dauka. Gero, pasatzen baldin badu denbora asko, 40 urte edo hola, ja, igual ez du zentzurik, baina egia jakin behar da. Zen egiak beste maila batera eramaten du erruduntasuna, maila historiko batera, ez? Esaten dugu, bueno, honek egin zuen, hau. Ez zen zigortua izan, baina egin zuen, hau. Bai. Bale? Eta hori da benetan molestatzen zaiena, ez gartzela joatia. Eta ez garazkatzen ari, 70 piko urtetako gizon bat gartzelaratzia, eta igual ez, baina jakitea zer egin zuen eta zergatikan, eta posible bada bere erruak onartzia, hori bai, exigitu dezakegu. Eta hori da eskatzen dena, egi hori ezagutzea desklasifikazio horrekin eta momentuz ukatu egin da. Bai. Eta hori oso importantea da biktimentzat. Nik zen un Fermin Rodríguezekin eta hola, Fermin Rodríguez da Germán Rodríguezen anaia, azken finean, eta gunero ikusten dugu. Eta biktima bat da, eta berak eskubidea dauka jakiteko zer gertatu egin zen, eta zergatik hil zen bere anaia. Egin zuten bere anaia. Eta hori da, giza eskubideen aldarrikapen bat, ez? Biktimangatik egin behar ditugu gauza guzti horiek, zeren gure gizartearen parte garrantzitsua da, eta nolabait hartu behar ditugu denak, ez? Bai, azkenean, kendu zitzaion bizitza hori oso gogorra, gauza oso potoloa da, eta gainera hori, esan duzuna, familiarentzat ere merezi du jakitea eta lasaitasunez bizitzea. Bai, zer, haiek, suposatzen, biktimak, badago mota askotako biktimak, ez? Azkenean, nor deitzen dugu biktima bat. Biktima bat da zuzenean kalte bat jaso egin duena, ez? Zuzenean kalte jaso egin duena da hildakoa, da Germán bera, ez? Baina ingurean daudena guk onartzen ditugu gizartea, baina kalte gehiago sufritu egin dutena zen. Azkenean hor tarte badago maitasuna, badago elkar bizitza eta bizikidetza eta dena hori, ez? Eta azkenean, eta horrek sortzen du kriston mina. Azken finean, galdetu dezakete bere buruei zergatik, ez? Zergatik kendu diate, zergatik niri mota askotako sentimenduak sortzen dira momentu hortan eta hola, eta guk hartu behar ditugu jende guzti hori. Eta gero, ordezko biktimak dira. Ordezko biktimak zeintzu dira.
gizarte osoan, orokorrean, zeren zeo zer publikoa da, ez? Poliziak hiltzen baldin badu, gizon bat kaletan, zer publikoa da, ez da gauza pribatu bat. Da genero indarkeria bezala, ez? Ez da gauza pribatu bat, da, publikoa da gizarte honetan dagoen violentzia guztiona da, ez, azken finean. Bai. Eta hori da, nolabait hartu behar duguna, eta... Gainera, Germanen kasua izan zen, emaitzarik hori hilatzena, baina ere zauritu pila bat izan zen. Bai. Esaten ari gara nolabait bizitzak entzia da txarrena, ez? Baina gero tirokatuta izan ziren ez dakit 10 lagun eta ehunka nolabait zaurituak edo kaltetuak eta hola. Zen gauza arina izan, ez? Azken finean, hiri honetan zauri bat da. Eta nik gogaratzen nuen, ez? Nik zezen plaza beti ikusten dudanean, ikusten dut irudi hori, eta Horreaga kalean ikusten dut irudi hori. Bai, azkenean... Bururatzen zaizu, ez, momentu horretan, begira, nik gogoratuko nuke gauza bat, nik zezen plazan nengoen Miguel Ángel Blanco izutenian. Bakizu, San Ferminetan gertatu dintzela, baiketa eta gero hilketa, etaren hilketa, ez, terrible izan zen dena hori. Harrapatu gintuen denak zezen plazan. Nik uste dut, ez dut asko ditzen hortaz, behira. Ateratzen gaia orain, ez, memoriari buruz eta hola, baina nola historiak lotzen ditu gauzak, ez, alde batetik, bestetik, eta nik uste dut zezen plazan geunden guztiok pentsatzera eginen, buruan geneukan, 78 den tragedia. Zegoen isiltasun bat, gero batek ezekien, gero ez dakit, dena zen astuna, ez? Dena zen astuna. Arnaza hartzen ari ginen, baina denok jakin gabe zagertatu zen, eta hor, Peña elkarteak kriston garrantzia izan zuen momentu horretan, zeren mikrofona hartu zuten, esateko, lasai, hau gertatu zen, ez da zezenketarik izanen, aterako gara, pizkanaka, eta gero, gau guzti horietan izan ziren kriston liskarrak, baita ere ez, baina segur nago buruan geneukan denok polizia sartzen nolabait zezen plazan hortan, ez? Zen ikusi egin dugu. Ez gara inozenteak ja. Gure buruan ja irudi bat daukagu eta horren ondorioak, ez? Orduan hor sortzen da beldur bat. Eta azkenean ere esan duzuna, zigor hori edo justizia hori beharrezkoa dela horrelako gauzak ez errepikatzeko. Bai, eta impunidadearekin amaitu behar da, zen. Violentziak beti ekarri behar du ondorio bat, ez? Eta ondorio hori izan behar da, alde batetikan gaitzespen soziala, oso importantea da, ez badago gaitzespen sozialarik ez dago ezer, eta gero ondorio individual bat, hori da zigorra. Eta zigorra izan behar da proporzionala beti, zigorraren helburua izan behar da, pertsona hori berreskuratzea, ez? Horregatik eta horren importantia nolabait etako kideak onartzea zein izan den sortutako mina eta onartzea biktimen aurrean, ez? Kasu honetan gauza bera eskatuko genieke. Martin Villari esan, zer egin zenuen? Bai. Zer egin zenuen eta zergatikan. Babestu nahi zenuen ez dakit zer, baina ondorio hau da, eta barkamena eskatu behar dugu. Bai. Hori da nik pentsatzen duena, guk pentsatzen duguna. Bai, azkenean mina eginda dago, baina arindu daiteke oraindik. Batez ere biktimentzat, eta gero sozialki baita ere. Zen guk berreskuratzen dugu fedea baita ere. Pentsatzen dugu, posiblea da berte motako gizarte batera ikitzea. Batera iristea eta dena hori, ez? Da, etorkizuna irabaztea. Gizartea hobetzeko ere helburuarekin, beste gai batera pasako gara, baina estatuko aurrekontuei dagokienez, alderditik 34 zuzenketa proposatu dituzue. Bai. Hemen azpimarratzeko dago da bi modelo mota, bi eredu mota, dauzkagula aurrez aurre, ez? Alde batetik da UPN eta PSN-erena, gehienez.
Eta horrek ekartzen duena da obra erraldoiak, azpiegitura erraldoiak, abiadura handiko trena, errepide handiak, eta dena hori, ez? Eta hori da, buruan daukatena, ez? Eta zuzenketak jartzen dituztenien, esaten dute, bueno, azpiegitura gehiago egin behar da, eta handiagoak egin behar dira. Hori da, gure ustez, agortutako eredua. Zen azken finean da, desarrollismo hutsa, eta azken finean da, Nafarroko gehiengo politiko eta sozialak behar ez dituen, nolabait, azpiegitura, zer denok badakigu noraino eramaten gaituen politika bata, ez? Beste Navarrarena, ez dakiz zer, ez? Gurea oso bestelakoa izan da, fijatu gara nola irabazi gauza txikietan, ez? Municipalismoan, udalgintzan, gero nola modelu iraunkorra sortu dezakegun, ez? Energian, eta horrek esan nahi du energia ere demokratizatu behar dugula, ez bakarrik gutxi batzuen eskuetan utzi baizik eta nola zabaldu eta nola botere eman entidade txikiei, ez? Eta gero mugikortasunari buruz ere zuzenketa batzuk jarri ditugu, nola egin beste mugikortasuna, nola ez dugu behar abiadura handiko trena baizik eta herriak konektatzen dituen tren bat, ez? Eta bizikleta eta gainerako guzti hori. Bi eredu, aurrez aurre. Jasangarritasunaren alde orduan. Hori da, ez, azken finean. Eta gero ikusiko dugu, zeren azken finean UPNek esaten du, ez dakit, bueno, batzuetan esaten du, bestuko dituela PPren aurrekontuak, beste batzuetan esaten du bere bi eserlekuekin eginen dutela, nahi dutena, eta ez direla eroso, ez? Aurkeztutako aurrekontuekin eta hola. Nola itzuliko dira gauza edo hitz guzti horiek, nik ziur nago, ziur gaude, azkenean UPNek begitxu boskatuko dituela PPren aurrekontuak, PP eta Ciudadanosen aurrekontuak. Eta hori oso galdegarria izango dela Nafarroarentzat, zeren inbertsio kopurua asko jaitsi da eta asko jaitsiko da. Haien parametroak kontutan hartuta, ez gureak. Gureak ja bestelakoa dira. Zuzenketen artean ere beste proposamen bat da, bardeetan egiten tiro eremu hori desegitea, ez? Aspaldianik daramagu hori programan, gu antimilitarista gara eta izan gara eta izanen gara. Orduan, bardetako asuntoa azkenean da militarren jostailu bat. Ez du importantziarik arreda estrategikoan. Bertze herrietan zer egiten duten, batzuetan erabiltzen ari da simuladoreak. Bertze batzuetan, bertze hirugarren herriei alokatzen dizkieten eremuak nolabait tiro praktikak egiteko. Hemen gertatzen da. Urtean behin, militar espainolek konbidatzen dute OTANgo beste militarrak nolabait festa bat egitera. Eta festa hori zer da, hartuko ditugu denok hegazkinak eta bombardatuko dugu bardea. Hala, oso ongi. Hori eraginkorra haien parametroak erabilita, defentsa ikuspuntutik ez. Azkenean, piloto guzti horiek entrenatu behar baldin badira. Beste modu batez entrenatu daitezke. Hori da barneko asunto bat, zeren entrenamendua izaten baldin badute, puntuak irabazten dituzte, eta puntuak irabazita nolabait igotzen dira karrera militarrean, eta hori da dena zirkulo bat, ez? Azkenean, bardetako eremuak ze funtzioa betetzen du hor, hori, haien asuntoa da, ez da interes orokorra baizik, eta militarren asuntoa da. Desagertuko balitz, agertatuko zen, ezer. Ezer, haien ikuspuntutik, gure ikuspuntutik asko. Zer azkenean askatuko genuke gurea den landa komunal bat bertze erabilerak egiteko, ez? Turismoa, nekazaritza, nolabait inguru giro ikuspuntutik eta den hori. Borroka hori jarraitu beharko dugu, aurten amaitzen da, bigarren kontratuaren lehenengo epea, baina seguro gaude luzatuko dutela. Ez dute inolako asmorik hori kentzeko, baina barne argudengatik. Esako obrei dagokienez ere ikerketa bat egitea proposatzen da, arriskuak aurreikusteko edo zeintzuk izan daitezkeen hori ezagutzeko.
Bueno, hemenik amika bat dago, non badakigu mendi hori mugitzen ari dela, eta denok dakite mugitzen ari dela, eta, bueno, desjabetu dituzte batzuk hortikan, eta, bueno, hor, 100 milioitik pasako gara luze 400 milioitara obra bertan, ez? Eta ziurtasunaren aldetikan, ez dago bat ere ziur. Txe hori, Confederación Hidrográfica del Ebro hori oso erakunde iluna da, oso iluna. Zer nahi kudeatzen dute nahi dutena eta mugitzen duten presupuestoa, aurrekontua oso handia da. Eta ura, denonen asuntua, haiek kudeatzen dute nahi duten bezala, ez? Arriskutsua da, guk bertan bera gutziko genuke hazkunde hori, zen ez dugu uste beharrezkoa denik, guk gure apostua da ura beste modu bat eskudeatzea, ez urtegi handiak egiten, eta hori argi eta garbi dago, urte txikiak egiten baldin badituzu, konektatuak, eta bertze motako erabilera egiten baldin badugu urarekin, ez bakarrik eskatu ura gehiago baizik, eta ongi kudeatu, aurreztu, eta erabilera egokia ematia da gure apostua. Bai, azkenean hor ere, arriskuan daudenak dira bizitzak, ez? Bai, baita ere, baina txek esaten digu ez dela inolako arriskurik. Bestelakoa da Nafarroko Gobernuak egindako txosten batek esaten duena, ez? Azkenean horiek esaten dute arrisku bat izan daitekeela, eta baina ez dute kontutan hartzen ere, nahiz eta beste administrazio batek egindako txosten bat da, ez? Baina gu bertan bera utziko genuke, alde batetikan koste izugarria delako, eta horrek dakarren ustelkereangatik, beste aldetikan uraren kultura berrian gaudelako, eta beste aldetikan arriskutsua izan daitekelako pertsonentzat. Eta hori da ezinbestekoa guretzat. Beno, bardeetatik eta esatik ez dakit pasako den karabana linguistiko bat martxan jarriko da, euskararen inposaketaren kontrakoa dena. Zer uste duzue Podemosetik? Jo, serio izango ez balitz, antzetakoa izango zen, ez? Azken finean sartu dira lehia batean, UPN, Ciudadanos eta PP, esan ez, nor den euskara gehien zapalduko lukena, ez? Azken finean, eta hori da niretzat harrigarria. Zen, napartarra gara, Navarran existitzen dira bi hizkuntz, ez? Gehienek erabiltzen dugu gaztelania eta gutxi batzuk, kopuru bat, baina berdin da, erabiltzen dugu egunero euskara eta maitatzen dugu eta eskubidea daukagu erabiltzeko zere gure elurra da, bale? Eta hori dena bideratzeko badago politika bat, nun kokatu behar da dekretu bat, esateko, eskubidea daukazue, hizkuntzan, administrazioaren aurrean, kulturan, komunikabideetan, ez dakiz zer, eta eta dena hori arautzen da modu bat, ez UPN-ek luken bezala. Zeren UPN-ek egin zuen dekretuan, zen, eremu mistoa, eremu erdalduna bezala tratatuko dugu eta kitxo. Eta gainera oztopo guztiak jarriko dizkiezue. Bale, berreskuratu egin dugu dena hori, eta haiek egindako ikerketa da, zapaltzen ari garela, bakarrik erderaz hitz egiten dutena. Hori da irakurketa, eta gainera egiten duten karabana bat, esplikatzeko ez dugula lanik izanen ez gaude eskaldunak. Dena inposatzen ari dela, Euskal Herrira bidaliko dugu jende guztia, ez dakit hartalde bat balitz bezala, ez? Eta nahazten dute euskara hizkuntza bezala eta ideologia politiko bat edo beste, edo nazionalismoa edo berdin zaie. Beraiek salatzen dutelako erabiltzen dela hizkuntza tresna politiko bat bezala azkenean Euskadi eta Nafarroa batzeko eta azkenean beraiek dira hizkuntza erabiltzen niri ezakit, niri iritziz hizkuntza politika, tresna politiko bat bezala erabiltzen ari dutenak, ez, horrekin? Orduan, Hondurasen erderaz hitz egiten dutenak horrek esan nahi du Espainiarekin bat egin nahi dutela, edo holako zerbait.
irakurketa interesatuta, eta jazta, ez dago besterik. Orduan, gertatzen dena da, orain, oposaketa egiteko, UPN-ek erabiltzen ditu alde batetikan ikurrina eta txistorra, eta bigarrena euskara. Bale, hori da, Nafarroako gizarteari eskaini behar diozun guztia? Bale, osongi. Hor lehian sartuko zarete alde batetikan PP-rekin, zen PP ja dago haie bezala bertze planeta batean, eta tatxan Ciudadanosekin, zen Ciudadanosekoek kendu nahi dituzte hizkuntz ofizial guztiak. Eta haingatik izango balitz, Espainia bat izango zen hori da, falangismo linguistiko bat erabiltzen dute. Hori da lehia? Aber, nork akabatzen duen euskararekin lehenago? Bueno, oso ongi, baina batzuk izango gara hemen zutik eta hitz egiten dugu nahi duguna. Hori da. Eta aldarrikatuko dugu gure eskubidea izatea. Eta besterik ez. Horrek esan nahi du besteen eskubideak zapalduko ditugula? Ez. Ez delako baztertzen, da gehigarri bat, ez? Bai, hori da. Batzuk esaten dute, bueno, eske mediku bat euskalduna bada, igual, euskalduna izateagatik da hautatua eta non jartzen da hor. Oposaketak atera behar da, karrera atera behar da, gero mira atera behar da, gero, eta gainera euskalduna baldin bazara eta zenbait lanpostutan euskera eskatzen baldin bada, hor joan etza, bestela zekartatuko da, igual etxarrean eratzen mediko erdalduna izan duzula. Eta naiz eta herriak eskatzen du mediko euskaldun bat, zuri 5. Edo ingelesa, alemanarra eta frantsesa puntuatzea, eta euskara ez. Azkenean, hor atzean dagoena da euskararekiko mespretsu bat, ez? Eta jazta, ez dago besterik. Eta betikoa da, eta 19. mendean gogatzen gaitu. Hori da haiek aukeratutakoa. Bai, horrela da. Orduan, gero hori, aste honetan, beste batekin jarraituko dugulako, maiatzaren 15. urte hurrena beteko da, eta horregatik mugimendu garrantzitsu bat izan zen 2011. urtean, asteburuan omenaldia egingo zaio, ez? Horri. Bai, nolabait, kokatu behar da bere inguru testuan, ez? Gogora ezagun nola 2011an oso momentu berezian ginen, ez? Ez bakarrik hemen baizik eta Europan eta munduan zehar. Ni gogoratzen naiz nola Hassel izeneko resistente frantses batek argitaratu zuen Aserrebu izeneko liburu bat, ez? Aserra zaitezte, ez? Azkenean nik euskeraz irakurri nun nire garaian. Eta nola kontatzen zuen berak bere bizitzaren historia, ez? Nola borrokatu zuten fasismoaren kontra, nola eraiki nahi zuten nolabait multilateralismoa nazioartean, nola irabazi dituzte eskubide sozialak, nola ongizate estatua eraiki duten, eta nola jartzen ari zen dena hori kolokan, ez? Kapitalismo finantzieroangatik eta murrizketangatik eta esaten zuen, zergatikan ez zarete aserratzen, ez? Azken finean, guk borrokatu egin dugu berengatikan eta ikusten ari gara nola desegiten ari da, nola lapurtzen dizute, ez? Konsumismoaren barruan eta dena hori. Eta baita ere, egu berri arabiarra eta dena hori, eta nola piztu zuten dena hori, hemen inguru testu ezaguna da, zeren krisi larrian ginen eta gaude. Gertatzen dena da, krisia geratzeko etorri zen, ez? Nola baita eta prekariedadea eta dena hori. Orduan guk aldarrikatu nahi dugu beste mundu bat posiblea da. Posiblea dela, ez? Maiatzak 15 horretan jende asko kaleratu zen nola hori nahikoa zela esateko eta hortikan ja politika zen berdina izan. Bipartidismoarekin amaitu egin zen, mugimenduak izan ziren, Podemos partido bezala, baina baita ere Partido X eta gainerako aktivismo asko atera ziren, eta guk nolabait berreskuratu nahi dugu nolabait mugimendu guzti hori, zeren azkenean oso arnasa hartzeko mugimendu bat izan zen. Eta azten baldin badugu berriro ere zulo beltz horretan eroriko gara, esan ez, ezin dela egin, ez? Egin daiteke.
Eta hori ahanzturan ez gelditzeko, orduan, asteburuan jardunaldi berezia. Bai, Mañueta frontoian elkartuko gara, goizian, eta egonen gara horra eta jarrak egiten, nolabait, feminismo, parte hartze, eta bueno, politikan dagoen arlo batzuetan gure artean eztabaidatzen, eta jendearen artean eztabaidatzen, ez bakarrik gu. Nik uste dut nolabait indar guzti hori berreskuratu daitekela, eta esan, bueno, hemen gaude, hemen parte hartu nahi dugu, eta gehitu nahi dugu, eta gure eritzia jarri nahi dugu, eta gero eraman nahi dugu, ez? Igual instituzioetara, ez igual Podemosen bidez, baizik, eta edozein partiduen bidez, edo beste forma baten bidez, ez? Eta dena hori eginen dugu. Bueno, festa bat da. Ez azkenean jaia bat da, eta horrela aldarrikatu nahi dugu. Azkenean gizarte hobe baten aldeko jaia, ez, edo ospakizuna? Horretarako sartu ginen politikan, ez? Azkenean hori da helburua. Suposatzen du bakoitzak pentsatuko dela, bere ideologiaekin hobetu daitekela mundua eta dena hori. Guk uste dugu mundu berri bat eraiki behar dela, ez? Feministago, irekiago, jasangarriago, eta, bueno, elkartasun gehiago aldarrikatu behar dela. Eta horregatik gaude hemen. Orduan, hori, larun batean, maiatzaren 19an... Bai, 10:00 Mañueta frontoian izanen gara, eta, bueno, festa handia izanen da, eta polita. Eta jende guztiago enbidatuta dago. Noski, bai. Mila esker Eduardo etortzeagatik gaur ere, eta hurrengoan jarraituko dugu beste kontuekin. Hurrengoan arte, mila esker zuei.